espadien naiz jarriban jautzo puta pixka bat ezkerra leokertu naiz da bote Lania nasi baino den arpa jaesartu behitzen, eh? Horritxo bat zentatu, eh? Bueno, ibartarrok, erritar guztiok lehenik eta behin zoriona guztioi zuen alaginari esker bildu koalizioak gaur emintu nortezkaritza alkartitza barne lortu dulako. Euskal Herriñago berri batean sartuta gaude, aldaketaren garaian izuten. Ilusio eta itxaropen ezkargaturi dago giroa gaztuen gan, herritarron gan, indar berezi bat nabari daiteke. Maiatzaren uitagin, bildu koalizio amaitza ikuskabriak lortzera eramantzunan. Aldaketaren giltza, bildu koalizioen eskutzi ezu eta gaurtik abera aurrera bat. Zeregin honi ez duko diogu. Aldaketa politiko, soziala eta instituzionala hitzetatik ekitzetara eramateko. Ardura eta ilusio osoarekin hartzen dugu zeregin hau eta pozez gainezka. Bueno, pozez, ospede. Zizan, gehiagin. Lehentasunezko erronka, hemen eta Euskal Herri osoan, egoa demokratikoa lortze izango da eta horri begira egingo dula udalonek. Guztien eskubide zibil eta politikoak onartuak izan dutezen. Horregatik, hortxa adierazpen guztia behin betiko eta baldintzarik gabe desagertu daitezen eskatzen dugu. Baita mehatxuak, presioak, jazarpenak, atxiloketak eta torturak ere. Gure udara normalduntza politikoan lehen mailako eragilea, lehen mailako agentea izango da. Eta gure ekarpen egingo dugu zabaltutako aukera historikoa gauzatzeko helburuarekin. Eta gaur egun behaz puntakin ikuitzen ari gehan konponbidea etorkizuneko Euskal Herri eraikitzeko oinarria izan behin. Horrekin batera, udara eraldatzea transformatzea izango da gure apustue. Gure proiektua, abertzale ezkertziara eta soberanista, herritarron esku jarriz eta beste herri bat eraikitzea posible dela erakutsiz. Guztiontzat egingo dugu lan eta guztiokin. Parte hartze demokratiko zabala bultzatu nahi dugulako, datozen urte hauetan. Elkarrekin eztabaidatuz, guztiok parte hartzerik erabakiz, eta horretarako bideak jarriz. Herrian txertatutako udara nahi dugu eta herritar aktiboak nahi ditugu, erabakitzaileak. Beraz, urnan adierazten duen aldaketa politiko eta sozialen aldeko borondatea jarrizuz, beste urras bat egitea dagokigu orain. Bide hori elkarrekin burutzea, gazteekin, hirugarren adinekoekin, kultur eta kirol elkarteekin, herrigintzan eta auzolanean aritzeko presta duten guztiokin. Hortaz eta horretarako, guztiontzat zabalik izango dira udaroren arteak eta gure eskuak. Gure artean nagusien ilusio eta etxaropenaren gainean egin dugu ordezkaritza zabal bat eta alkartzetza lortzeko bidai erabat. Baina gaurko egunean, hasten dugu ibilbide honetan, konpromisoaren eta parte hartze kolektiboaren osagaiak ezinbesteko izango zaizkigu emaitza benetan emankorrak izan daitezen. Barkatuko duzu atrebentzie, baina zuei ere konpromisoa eta lana eskatzen dizuegu. Eta apanden asteazkenan aretoa ondola berutzen ikusita, seguru gaude, ez dezula utxein. Bukatzeko, esan denuke gaur batzuk ezin izan dira hona etorri, bisita zeukatelako. Bisita hitzak esan nahi berezia du, gaur hontan, azalten ondiri beharrezkuna, eta mai gainean izango dugu, hauzi hori ere. Luz ez dela, gaur hontan, ez bisitari